Gaur, orkestera gatozen liburua, poesia liburu bat da, Luis Garde Iriartek idatzitakoa. Iruinen jaioa, 71ean, ez da nahi zokartzen. Donezten bizi zaigu, nabari gaur hasieratekan. Eta nabarmentzeko baldin bada, nahiz eta bi eleberri idatzita dituen eta bietako batengatik Euskadi Saria irabazi zuen, bereziki poeta gisa nabarmentzeko den autore dugu. Hau du, okertzen zuenez, 9. poesia liburu. Eta gurekin edo Pamela Etxean argitaratuta dituenak dira bai bi eleberriak, 2015ean argitaraturiko Ehiztariaren isilaldia, horrekin Euskadi Saria irabazi zuena. Eta 2008ko aireportuko musika. Eta 4 poesia liburu, 2007an Haize Hegoaren Aroak, Trenen abiadura 2014an, 2014an ere bai Eremoen birkalifikatzea, eta azken hau, 10 urte beranduago, Urrats Alduen Hotsa. Labur-labur liburuari buruz, Luis Ibide eman baino lehen, ez ben elkar ezagutzen eta edizio dena ordenadorearen bidez egin behar izan dugu. Eta nik aitortu behar dut gauza bat, gehiago kasik irakurle bezala, editore bezala baino, editatzen gehien gozatu dudan liburutariko bat da. Eraman nagoelako hasieratik bukaerara. Ikusiko duzue nola dagoen antolatuta, printzipioz hilabeteka. Urrian hasi eta apirilera arte gakartza pausuz pausu, hilabeteka. Eta hasieratik, gainera ikusita ze fetxetan gabiltzen, niri ekarri zidan apurka eta poemaz poema udaberria. Nabari da hilabeteko edo hilabeteroko poemak oso ezberdinak direla, baina ez kolpez, baizik eta erritmo bati jarriki. Eta zentzu horretan oso atxegina izan zait, kasik irakurle bezala, editore bezala baino, ze gero akordatzen zinen, ostia, editatu ere egin behar da, eta ez da soilik irakurrita gozatzeko, eta zentzu horretan plazera izan da. Nabarmentzekoan niretzat, askotan esaten da poetak daukala poesiarako gaitasuna, baina tamalez ez da beti betetzen, edo oso gutxik egiten aldute, guk ez, berak bai. Luisek aipatzen duenean gauza berez guretzat arrunta dena, ez dakit, izan daiteke alabaren hitzak, edo esi bat, edo zaldi bat, edo bidezidor bat, edo sega bat, ez dira soilik sega bat, edo bidezidor bat, edo alabaren hitzak, edo eta zaldi bat. Askoz gehiago dakarte, eta askoz gehiago sortzen digute ere barnean euskaraz. Orduan, hori da niretzat, sinplekeri bat esatera noa, baina hori da niretzat poesia liburu on bat. Estilo ez zaratago eta eduki ez zaratago, zelako burrunba sortzen alduten poetak idatzitako hitzek. Eta nik uste, kasu honetan, eta liburu honekin, lortzen dela eta betetzen dela. Azkeneko edo ere, nabarmentzeko oso lotua baitago, bai estrukturari eta bai bere idazteko moduari, zer gertu dauden ahotsak, nahiz eta ahotsa ezberdinak izan, zenbat kabitzen den ahots horietan, zer gertu dagoen natura ere ahots bat izan daitekenean, zer gertu dauden naturaren erritmo eta gizakien erritmo horiek pausoka dakartzanak hilabetez. Eta ni ez nahi zegoen bere etxean non ez deben, ez dut ezagutzen bere larrea, baina benetan gertutasun batetik nabari direla, ez dia norbera bertan kokatzeko soilik, baizik eta nola resonatzen duten hor aipatzen dituenak, alabaren hotsa, bere pentsakera, bere bideska eta bidezidor horiek, zeinak oso handiak izan gabe kabitzen alduten mundu ikuskera oso bat. Eta zentzu horretan, ez dakit zer lotzen duen dena, baina nik uste dut erritmoa dela. Zeren, esan zen ezak eskribapenak lotzen dituela, edo erabilera zehatz batek aditzarena edo hitzarena. Eta, en cambio, nik uste erritmoa dela, eta nola dantzatzen duten bere poemek naturak dakarren eta egunek dakarten erritmo geldo, baina gertuko horrekin, eskure ekarriak kasi, lortzen duela irakurlea bertaratzea. Eta hori litzateke nik esateko nuena, kasi gehiago irakurle bezala, editore bezala baino. Eskerrak ematea berrez ere berari, oso erraza izan delako egin lan egitea,
eta poesia ez da majoritarioa eta ziurrenik, beti gertatzen den bezala, liburu ere ez da izanean, baina behintzat irakurleen gana iritsi nio lehen janik poza daukat baten batek liburu pozatuko duelako. Ziur naizelako, ikusiko dutela, behintzat nik ikusi duenaren parte txiki. Bueno, pues, horako irakurleekin poza da, irakurleri izatean, ez eta poesiak irakurle gutxi izan, erraten dira eta esatotikoa, badula gutxi, baina irakurle honenak poesiakoak direla, ez? Aurkezpenari egin duzu, jaten gara, ez, bueno, lehenik eta behin eskerbila zure izengatik. Eta, bueno, harako laudorioen gatik ere bai, edo, zure baldin bada, agitzongi etorria izan dadila. Eskerbila noski familiako jendeari, halako katzarroak egiteagatik, ez? Baten eskuizkribukin eta hau ikusita, bueno, dena merezi izan du, ez? Halako, bat, idatzi ala, amets egiten du halako liburu batekin, ez? Eta, bueno, horretan bederen, gero ikusiko dugu oihartzuna edo ez oihartzuna, baina, bueno, merezi izan du lan. Eta, bueno, esarkada bat ere Jose Argeli. Eta, bueno, atzo hasi nintzen ohar batzuk idazten, gaurko aurkezpenerako, eta bat-batean burutu zitzaidan poema klasiko bat, gure Lizardiren Asaba zaharren baratza poema, irakurri behar dizut eta apalditxo bat. Egerran, liburu hau idatzi ala ez duen buruan poema hori, baina atzo bat-batean etorri zitzaidan burura, pensatu nuko, ez dakite, atari gisa balioko luke. Eta, bueno, nire munduak segurazki edo gureak ez du zer ikusi handirik, ez Lizardiren gogoetekin edo bizipenekin, bueno, hola erraten dugu. Apaldi honek erraten du. Zar eta zuaitz jantziak, baratzen noski, zar eta zuaitz jantziak. Urratz bat egin eta adar huts. Oroipen txoriez zeuden beterik. Ni ikus eta bapatean egoera ziten. Aizkoalita. Posten naiz lehenago errepasatu ez izan, segurazki nolabait izan zuen bere eragina liburuetan, así que posten naiz berandu hau erakurri izanaz, bale? Orduan, bueno, pintzelka pare bat. Lehenengoa litzateke marko naturalaren erran dezagun. Poema hauek badira nire eguneroko bizitzatik agitz hurbil geratzen dira. Binean, bueno, poesien horretan ere, segurazki gehienok izanen gara ados, ez gaur egun poesia sortzen dela gure egunerokotasunetik, ez? Gure eguneroko bizitzatik, gure esperientzia zuzenetatik. Eta gero, bueno, dago alkimia hori, ez? Aldatze hori buruan, zure rekurtsoen bidez aldatze hori. Baina nonbait, bueno, haietako batzuk dira esperientzia zuzenak, eraginak, jatorriak, eta bertze batzuk ez, noski. Niretzat poesia fikzioa da. Poemak hurbilak izan edo ez izan, da fikzioa, da literatura. Batzutan irakurtzen definizioak edo irudiko luke batzuentzat, poeta batzuentzat halako esperientzia mistikoa edo, bueno, horretatik ere zeo zer egon, baina, bueno, niretzat fikzioa da. Orduan, marko hori da, bai, nik inguruan daukadan marko bat, edonorentzat noski balioko lezake, ze euskaldunok beti erreferentzia gisa izan dugu gure bizitzetan marko naturala, mendia, ibaiak ezak zer, eta baina erran beharko nuke ere berez enaizela bat ere erruralista, ez batzutan gure begirada edo nola beti da urbanoa. Gu ezigara poesia irakurtzen, eta baina batzutan hiritik
daukagun ikuspuntua landari buruzkoa da ageiz bukolikoa, beti idealizatzen dugu. Naiz eta euskaldunok aipatu bezala, euskara bera ez lotzen dugula landa eremuarekin. Orduan, gure imaginarioetan beti dago hori, ez idealizazio hori, zean Lizardik berak egiten zuena, ez, eta ikuste kaleko bezala, ez, Lizardik. Eta idealizatzen dugu, badu halako joera bat bukolismora, zenbat eta hiritarragoa izan, orduan, eta gehiago ere idealizatzen dugu. Eta badugu halako joera bat bukolismora lerratzera. Orain, gehien bat, gaztelaniazko novelan, aipatzen da erruralismoa, neo-erruralismoa, ez? Nola, hiritako jendea jaten dela landara, jakizer, aspertu arte, edo gauza bihurritu arte, eta gero itzultzen da, ez? Normalean. Baina, nik hemen izan dudan interesa, ez da izan horregatik erruralista, ez bukolikoa, ez idealizatzeko. Hain justu, hor bizi naizela. Orduan, normalean, idazten dugunean landari buruz, marko horretan kokatzen ditugunean, gure poemak, izaten da honistan lienzo moduko bat, ez pantalla moduko bat, eta orduan, miresten ditugu paisaia, noski, formak, argiak, ez dakit zer, eta orduan, biztatik sartzen zaigu hori dena, eta begiespen horretatik eta mirespen horretatik sortzen dira poemak, ez, iturburu. Eta nik, pixka bat, nire esperimento txikia, nik uste, eta erraten da poesia guzia esperimentala dela, nire esperimento guzia zen, sartu behar naiz, ez, bizimodu horretan. Ez da bakarrik paisaia bat, ez dira Bazkalondoko paseotxoetan sortutako poemak, eta begira eta nonbait begiespen horretatik sortutakoak, baizik eta bizimodu horretan sartu nahi nintzenik, ezagutzen dut, egiarran ez nahi parte hartzaile, baina ezagutzen dut, ikusten dut, abitzen dut, orduan, hemengo hauts poetikoak egiten duena da hor bertan bizi. Eta desagertzen ari diren lan horietan parte hartu. Hormizkan, nire esperimento txikia ere zen, ez bakarrik pertsonaia poetikoak egiten duna da, ez bakarrik begiratzea, orduan bezala, ez? Baizik eta lana egin bitartean, eta eskuak zikindu bitartean, eta izer ditu bitartean ere, egiten ditu bere hausnarketak. Iritu zitzaidan, bueno, baski izanen berritasun bat, munduko berritasun bat, niretzat izan zen esperimento txiki bat. Desagertzen ari diren lan horiek nik ikusten dietarako erritualtasunik, ez dira finean errituak, ikusi behar dira baserritar horiek miresten ditudanak, haien trebeziak eta baina desagertzen ari dira. Bai baserriak, bai baserritarrak, bai lan horiek. Miresten ditut tresna zaharrak ere eskuz eginak ziren, izen ezberdinak zituztenak, horiek ere desagertzea. Nonbait, niretzat gauza guztiak dira, poesian dena da denaren metafora, ez? Nonbait, izan ditezke gure bizitzen metafora, ez? Gure bizitzetan ere gu ez gara behatzaile hutsak, ez? Edo lekuko hutsak, bagara parte hartzaileak, orduan poesian ere berdin. Orduan zure gauzak egin bitartean, hortik sortzen dira gogoetak, iraganikoak edo orainekoak. Bueno, hori pixkat uste dut geratu zela hemen poema bat agertzen ziren tresna batzuen izena eta hori ere hori ditzakeke, metaforatxo bat, hizkuntza bera nola pobretzen den, tresna
eta lan horiekin guztiekin gure bizitza bera ere pobretzen da, eta gure hizkuntza pobretzen da. Galtzen dira hitzak, espresioak, eta bar, eta berriz eganen dut, nire interesa ez dela etnografikoa izan, edo gauza horien lekukotza ematea, baizik eta berez, ez dakit, iradokitzen didatena, jasotzea. Badira zaldiak, liburu honetan, poema batean, serio hartzen dira, bertze batean badago, aipamen egunero ikusten ditut, zaldiak, laino artean gaineaz gauzen izen egun berezia lainorako, eta baina batean adibide gisa, agertzen dira era ironiko batean, hain justu kritikatzen badago ere gure artean dalako ibera bat, idealizatzea ez, beti, erran evoluzioarena, edo eta haurtzaroarekin edo ustezko haurtzaro batekin ere lotzen dugu haunistan landaren. Orduan, batean, aipatzen dira era ironiko batean, hain justu kritikatzen zaldiak agertzen diren poema. Baina noski nik ere erabiltzen dut kritika hori nire poema horretan zaldiak agertzeko. Eta azkenean hori jokatzen da hori kontrazalari dagokionez, ez? Agertzen diren lan horiek batzutan izaten da, ez dakit, haunistan, batzutan, igual, auzolana, kanposaltu baten garbiketa, horrek noski ematen ditu, baina egin ahala sortzen dira zabakarrik kontemplazio gutxa. Bertzelan, zenbaitan agertzen dena da, esoren hiltzea, eta erritmo horrekin mailukada horiekin, horien ditun buruan idatzia ez. Da, puzka bat nik uste liburu bakotxak bere imaginario txikia sortu behar duela, bere mundutxoa, ezberdina bertziekin konparaturik. Nik nire buruan nahiko urbanotza agertzen dut, horregatik, aitortzen dut, naiz eta gauza horiek. Eta, baina, atzera begira ere batean familiarekin ere argitaratu nuen lehenengoan, Haizeguaren Aroak, 2007koa, zera, uste dut. Landa eremua ere agertzen da. Eta horretan ere ohartu nintzen, nonbait idealizazioa saiesten dudala. Baina, hau agitz, ezberdina da. Zer gehiago, heriotza agertzen da, baina ez da nonbait urtaroek edo naturak inposatzen duen heriotzaren erritmoa. Baizik eta da gizonak sartzen duena. Hemen agertzen den, zuk aipatu duzu erritmoena, naturak badu bere erritmoa, baina gero gizakiak naiz eta marko horretan bizi egiten duena da, horretan nahiko antinaturalistan ez, nonbait bere erritmo gaua sortzen du. Eta landako gizona ez da sentitzen naturaren parte, nik uste, baizik eta naturaren kontrako borrokari bat. Naturari bere gauzak borrokatzeko, kentzeko borrokak dago landako gizona eta landako emakumea. Eta horregatik horretan ere ez dut idealizatzen. Orduan hemen heriotza agertzen denean, agertzen denean da guk inposatutakoa. Adibidez, istripuena, batzutan jendeari begira, ematen dugu ze ongi hemen bizitzen eta erakizer, bizi modu gogorra, ez? Eta lan istripuak adibidez agitz ohikoak dira, edo eta norbere eskuz eragindakoak, duela gutxi arte agitz sarriak ziren, baserrietako munduetan. Soka bidez, eskopeta bidez, baina orain mundu horrekin nik uste desagertzen ari direla. Duela gutxi arte agitz
ohikoa zen. Orduan horrek ere, Biztan bakarrik bizi zen jendea, gizonezkoak, gehien bat, bueno, haiek ere ailetzen zen une bat, non erabakitzen zuten moztu behar zutela. Orduan, niri interesatzen zait aldiz kontraposizio hori, ez? Gizakia naturan eta naturatik bizi dena eta natura. Eta lanaren bidez finean hori da naturaren kontra borrokatzeko era bat, ez? Natura aldatzen dugu lan horren bidez, horretan ere nik, gaztetikan ikusi nuen Engels, Marx konpainia, bai, lan egite horrek egiten gaitu gizaki, baina naturaren kontrako gizaki. Bai, aski horrekin. Eta gero, aipatu duzu hemen aldetik ere esperimentutxo gisa, bertze pertsona bat sartzea, poema honitzetan, ez dakit aipatu duzu, alaba hitza, ez dut dena, gero erraten didate dena azaltzen dudala, baina badago, alaba baina izan diteke semea edo lagun bat, edo ama, aitzakia bat ez, interlokutore bat sartzeko. Eta interlokutore horrek, noizik behin, niretzat esperimentetutxo bat da, erraten du zerbait, eta sartzen du bere esanditxo bat, izan daiteke galderatxo bat, edo agindu txiki bat, baina hiru edo lau hitzetakoa, ez, bidoitxoa eta hor sartzen da, ahots hori. Eta gero desagertzen da. Eta gero presentzia hori batzutan fizikoki alde egiten du, huartu nintzen gero, pentsatu alaba gertzen den bakotxan gero, alde egiten. Baina edo nola geratzen da hor presentzia hori. Eta presentzia horrek ere eragiten ditu hausnarketa honitz. Ahots horrek galdetzen dio bere bizitzari buruz, bere buruari, bere esperientziai buruz, galdetzen dio bere buruari. Etorri da, edo itzuli da ona nonbaitetik, ez dakigu nondik, bere bizitzatik, bertzerik gabe baina. Nik liburu bati ekin baino lehen pentsatu behar dut, ez ditut poema sueltoa idazten, hola naiz nik, ez da horregoa, ez txarragoa, baina sueltoak ez ditut idazten. Pentsatu behar dut, ahots edo protagonista poetiko horri zer gertatu zaion. Nondik datorren, nobelakin beti dakigu narradore hori zer den, izaten alda jainkoa edo protagonista bat, edo dagoen ahots bat, baina baditu ezaugarri batzuk. Poesiarekin ez da horrela, eta hori batzutan da desabantaila bat. Azken zara irakurtzen, hau, nor da, ni hau. Da poeta bera, biografikoki, da berak asmatutako pertsonaia bat, edo zer da. Eta zu hori ere nor da. Izan daiteke maitale bat, izan daiteke irakurlea, izan daiteke autorea bera, bere buruari hitz egin, ez? Eta hemen, pentsatu behar ditut beti ezaugarri nondik datorren, eta gero zer nolako ahotsa daukan, zer gertatu zaion, orduan hemen, baina ez da asmakuntza gisa, irakurleak ez du asmatu behar nondik datorren pertsonaia horri, edo zer gertatu zaion, baizik eta, bere bizitza izan duela, gu guztiok bezala, itzuntzin dela bere itaka txikia, naufrago gisa, eta azten da narketekin, iraganaz, atzokoaz, gaurkoaz, eta behar nuen, ahots, naiz gehiago luzatuko, zuen galderaren bat edo